Egunon Euskal Herria irratiko entzuleok eta Saloa telebistako ikus-entzuleok, Euskaldunon hiri buruzagiko bihotzetik, plazatik, joan zaigu asteburua, joan zaigu jende oldea eta asteko albiste on bat. Udaleko sexu indarkeriaren aurkako batzordeko kideekin mintzatu berri gara eta egunotan ez da batere erasorik izan. Horretaz gain zer dugun kontatzeko, bada gaur Euskadi irratiko lankideok oraintxe albistegi emankizun laburro horretan aipatu dutenez, desaldaketa datorkigula, edo aldaketa, edo horrelako zerbait, eguraldi kaskarra. Badakit, une honetan zerura begiratuzkero urdina dakusagula eta ostarte ikaragarri zabala eta gezurra dirudiela, baina gauden tokitik, plazatik, gibelerat begiratzen badugu, ikusten dugu ipar mendebalde horretatik badatorrela denboraldea. Hemen gaur plazan zuzenean, Loizune Amatria, egunon? Egunon, Juan Cruz Lakasta zer. Hori da, zu eta biokariko gara, bai. Eta badatorez, erauntxia omen dator. Bai, ordu bietarako, badirudi iritsiko dela gure gana, eta, bueno, ez dakit, iria garbitzeko edo, balioko du. Bai, iria garbitzeko eta zenbait plan zapuzteko ere bai, ez da? Hori ere bai. Batek baino gehiago izanen du arratsalderako plana, eta, bai, euripean edo egin beharko dute, zira bat edo hartu beharko dute, edo aterkia Xaloakoek gure kamara hauei ere jarri dieten bezala. Bai, aterkia kasu horretan guardasola da, hemen eguzkia gogor jo iduelako eta bestela berotzen direlako kamerak, baina aterkia, bestelakoa, urari aurre egiteko aterkia beharko dugu gaur zalantza izpiri gabe. Ikusi dut, iragarpena dela, euria botatzeko euneko 98ko aukera dagoela, beraz, ezkara libratuko, argi dago badatorrela, eta erronka moduan ere aurkez dezakegu. Hemen ikusiko da nordan egiazki festazalea eta nork eusten dion festari euripean ere. Bueno, asteko egunero bezala gure San Fermintza saio honetan badakizue 12etatik ordubietara jotake hariko gatzaizkizuela hemendik, plazatik, herri San Ferminen gunetik, eta beti bezala asteko unetxoak aipatuko ditugu. Loizune Amatriarena unetxoa zein? Pentsatzen ibili naiz zein aipatu eta joanen naiz lehenengo egunera. Uztailaren 6an, bai. Uste dut 6a zela, gaua zelako agian 7a izango zen. Ofizialki 6a, 7a barkatu segurazko, ez? Ofizialki segurazki, bai, niretzako 6a, oraindik nintzelako eratu. Katakraken gertatu zen, joan ginen Black Fermin ospakizunera, ez? Bertan hartu genuen trago bat, eta trago hartzen ari ginela eta dantzatzen. Bertan, musika jartzen ari zen tipoarekin, ondoan dantzan, sartu zen kaleko saltzaile bat, badakizue, koloredun diadema horiek, argidun diadema horiek saltzera, betaurrekoak eta ezin izan zion eutxi dantzatzeko gogoari, eta hasi zen ipurdia dantzatzen ez dakizu nola, ez dakit, Iruñakoek dantzatzen dugu, baino ez horrela. Enauzo ikusi dantzan, bestela etzen nuken alakorik izan. Ez dugu toporik egin, egia da. Hasi zen dantzan, gogoari ezin eutxiz, eta ondoan beste kuadrilla bat ari zen dantzan, eta beraiei batu zitzaien, eta izugarria iruditu zitzaidan. Polita, eta gainera badauka, ez dakit, alako plus sozial bat, oso pasaizu polita. Nik egin dut askoz gauza egozentrikoa, bi unetxo, jabur aipatuko ditu. Lehendabizikoa, uztailaren 6koa, begira, pentsatzen nuen atzoko beste bat aipatzea, hori ere aipatuko, baina 6ra ere eginen dute atzera. 6 edo 7, 6a zela uste dute oraindik. Abanikoa erosi genuen, ez da nola bizi izan nahi zen abanikori gabe orain arte, nola egin izan ditudan parrandak abanikori gabe, ze denetarako ematen du freskatzeko, baina bestekin harremantzeko, dantza egiteko, oso osagarri, oso komplemento ederra. Bai, lokomia eta denetari, bai, pixkate flamenko puntua ere ateratzen dizu, oso emankorra iruditzen zaita. Zuzen ere, sartu ziren eskagazte kuadrilla bat abanikoekin, eta ikusi berriñak genitura, eta etorri ziren, eta abanikoa, eta go, txantreakoa, eta zuen ongo abanik irubiden ikasi nuen, eta zein urteetan, 50 urte ditut, ez da posible, ilun zegoen guzia, 6a zen, euforia zegoen, baina kuadrilla horrek, gazte kuadrilla horrek, esan zidan, gehienez 40 urte nituela, eta zoriontxo egin ninduten betiko. Beraz, dei bat, hemendik, gazte kuadrilla guzientzat.
egin nahi baduzue lan sozial bat, parrandago batean San Fermietan, hurbildu 50 urteko gizonezko edo emakumezko baten gana, eta esaiozue gehienez jota 40 urte dituela, ematen duela, zoriontsu eginen duzue, eta musutruk da, esan nahi dute ez da bat ere kostatzen. Eta bestela tabernariei ez pizteko argia, ez? Bai, hori ere bai, horrek asko laguntzen du, egiaren aitortzeko. Eta gero, beste kontu bat, gauza bitxi bat, ez da ditu, unetxoa izan zen oso gustora ibili ginelako, baina oso gauza berezia. Atzo izan ginen, bueno, bazkaria eduki genuen hainbat lagunekin, Donostiatik eta Bilbotik etorritako lagunekin, eta haien seme-alabekin, jada 11-12 urteko seme-alabak dauzkagu, bestere bat baita zaharragoa ere, eta horri ibili ginen bazkaltzen Aldezarrean, aldapa karrikan, eta gero Aldezarreko karriketan zehar, potetxo batzuk hartzen. Topo egin genuen, zezenketen aurkako kalejirarekin, horre elektrotxaranga horietako batekin zebiltzan. Eta haien gibeletik sartu ginen jarauta karrikan zalantzarekin, ez da, aurrekin joateko, aproposa da, ez da aproposa, oso digarria egin zitzaidan, taberna gehienetan, seme-alaba dun aurrak zeudela, esan egotetzen, parranda hola mozkor girorik eta horrela, ez? Zeuden taberna hainbatetan, eta peinaren batean, hola, gurasoak seme-alabekin, eta DJ-ek bat egiten zuten, DJ-ek esan edo taberna bakoitzako zerbitzariak, eta perritx eta porrotx pixka bat, goazeneko kantuak, goazeneko transmititu dituzten kanta horien jatorrizko bertsioak eta, ez dakit, egunero dena okerrago, ertzainakena, edo gatiburen kantaren bat, eta hori bili ginen dantzan, eta oso gauza polita, esan edote seme-alabekin dantza batean ordu bete ordu terria barrez lehertuta, eta nolabaiteko transmisioa, bakit, igual gehiagi sakonegi jartzea dela, baina zure seme-alabei erakustea parranda egiten edo, ez da nola esan, gozatzen, laguntasunaz eta dantza egiteaz eta ongi pasatzeaz, oso gauza polita iruditzen zait, eta bai, unetxo berezia izan zen. Itzuliko dira jarautara, segurazko. Bai, segurazko haien kasa eta beste modu batean. Eta lotxatuko dira gutaz. Esan dut, 11-12 urte dituztela, ikustaguna 14-15ekin edo 15-16ekin zegertatzen den. Lotxatuko dira eta gero, helduago direnean itzuliko dira zuekin dantzatzera berriro. Alabedi. Beraz, salto eginen dugu unetxoetatik, sumariora? Bai. Zeukiko dugu gaur Loizune? Egunero bezala, entzierroari tartetxoa eskainiko diogu, gaur badakizue, zebada gago, ganadutegiko zezenak izan ditugula entzierroan, eta Aitor González izanen da gurekin, eta berarekin komentatuko dugu entzierroa. Bestela, Amaia Izko zinegotzia ere gure... Bai, ikusi dugu dagoeneko hemen plazan da bilela, agurtzen ari da horre eserita bermuta hartzen, dotore, mai batetik, herri San Ferminen gunetik, berarekin mintzagai asko dauzkago, esan gabe doa, 6an gertaturikoak, 7an gertaturikoak, zer hitz egin da, etzaigu faltako horretaz gain gurekin izanen ditugu txistulariak, ezta? Bai, Urtzi Iraizoz eta Xabier Olazabal izanen dira gurean, alardeak 60 urte bete ditu aurten, eta, ospakizunez mintzatuko gara beraiekin. Ederki, musika pixka bat ere izanen dugu zuzenean, gainera, hau ere hemen dabil zintzo demonio, la txula potraren rapa gozatzeko aukera izanen dugu. Eta gaur herri kirolak izanen ditugu 12etan, Foruen plazan, eta horren inguruan mintzatuko gara Mikel Lasarte eta Martin Juanenari. Kale konexioak ere eginen ditugu, gaur kale erreportari lanetan Aritz Pascual lankidea. Agur bat berari ere hemendik. Bai, hemen izan da lehen, entzuten hariko da. Ze doktore di joan beti, hau divino horietakoa da. Alkandora egunero. Nik Alkandoran eraman orain gutxira arte, San Ferminetan beti, baina atera genuenetik gure kamiseta Euskal Herri Irratiarena, nola esan, irudi korporatiboarekin noa egunero. Segitu, akaso horregatik gaztetu naiz, edo gazteago dirudit. Utziko dugu kontu hori. Aipatzen ari ginen herri kirolena, aipatu la txula potra, eta aipatu beharko dugu irrati honetako beste lagun bat. Iban Jimenez, kazetari, eta idazlea, intzuzen ere, badakizue, Korralito Foral liburuan, besteak beste, aipatzen zituela San Ferminak, eta aipatzen zuen nola ezkutatu diguten, San Ferminetako zenbait tradizio garrantzitu eta referentzia asko, nola sortu zituzten gerora, 36an errepresialeatuak izan zirenek, ezta? Arropa zuria konparaziora, arropa zuria janztearena, bereta peinakoek asmatu zuten, edota txupinazoa botatzearena, Etxepare jaunak asmatu zuen, eta biok ala biok errepresio latza pairatu zuten. Eta herri San Ferminei ere tartetxo bat eginen diogu, nola ez, eta eskerrak eman bar diegu, hemen gaudelako, beraiek oplazan duten oholtza honetan, Xabi Gartziarekin hitz eginen dugu, herri San Ferminetan antolatu dutenaz. Ederki, hori guzia izanen dugu, eta aipatuko dugu Alaber Zutabio mikrofonaren aitzinean gaudela, baina plazan teknikari zuzenean Igor Eskudero handia, DJ Paik,
Eta Irrintzi dorrean, gure fitxaje berria, Unai Rikarte jauna bioi, esker ona, batez ere Unairi, gaztetxoa baita, eta gaztetxoentzat zailagoa izanen baita, goizeko tenore honetan, edo guerdiko tenore honetan, hor soinu mailan aritzea, ezta? Zailagoa da, zalantza izpirik gabe, zu ere gaztetxoa zuri ere eskertzen dizugu. Bueno, tira bada, Unai indikatiboren bat, eta berehala, entzierroa, zebada gago ganadutegiko zezenen adardunen entzierroa aztertuko dugu. Garbi eta azkarra egin dute gaur zebada gagoko zezenek, ez da zauritu larririk izan, korrikalari batek adarkada bat jaso du bizkarrean, baina zauri arina izan da eta ez du ospitalera joan nahi izan, hori ere aipatuko dugu. 3 korrikalari eraman dituzte ospitalera, hauek kolpea jaso dute. Sanferminetako entzierroetan adarkatu gehien eraginten dituzten zezenak dira zebada gago kadizeko ganadutegikoak, baina gaurkoa entzierro garbia eta azkarra izan da. Eta ez da zauritu larririk izan, esan dugun bezala, gizonezko batek adarkada bat jaso du bizkarrean, estafeta kaleko bihurgunean, baino esan bezala zauri txiki bat besterik ez dio eragin, eta korrikalaria ez dute ospitalera eraman. Estafeta kalearen ia amaiera arte, zezen guztiek taldean egin dute ibilbidea, orduan sakabanatu da pixka bat taldea, eta korrikalariek zezenen artean sartzeko aukera izan dute. 2 minutu eta 23 segunduko entzierroa izan da, eta hori da, orain aipatuko duguna, Aitor Gonzalezekin, kaixo, egunon? Kaixo, egunon, eguardion. Zu aspaldi utzi zenion, edo duela urte batzuk ez, entzierroan korrika egiteari? Bai, Iruñan korrika egiteari laganion, baina, bueno, beste herri batzutan jarraitzen dute korrika egiten. Eta Iruñan zergaitik ez? Bueno, susto txiki bat izan nuen 2014an, eta gero gainera asko aldatu da hemen korrika egiteko modua, batez ere bizkortasuna dagoen, jendea nahi da kronometroarekin, ia 2 minutu 15, 2 minutu 10 sartzen diren zezenak plazan, eta bueno, horrek asko aldatu du gaur eguneko entzierroa. Gaur, 2 minutu, 23 segunduan sartu dira zezen plaza barrura, eta joaldunak joan dira aurretik, zezenaren aurrean korrika egiteko aukera gutxi izan da. Bat ere ez, ja azkeneko urtetan ekartzen dute idiak edo joaldun hauek oso bizkorra dira, aurrean jartzen dira, eta oportunidade gutxi lagatzen dute. Korrikalareak erentzat, desastre gutza, ez izango dugu. Bai. Bai, klaro. Jartzen dira aurrean eta zezenak behien atzean sartzen dira eta oportunidade gutxi korrika egiteko. Oportunidade gutxi dagoenean gainera, bultzada asko izaten da, ez? Bai, esan da izutela, ez? Bizkortasunak hori ekartzen du. Gero eta bizkorrago digoaz, saiatu barzera zezenen aurrean jartzen, klaro, velozidade hortan oso arriskutsua da, orduan, zuk esan duzu, garbia izan dela, galdetuko nuke 3 edo 4 pertsona direnak garbiak edo ondo izan den, baina, egia esan, orain gero eta adarkada gutxio dago, baina erorikoak gehiago eta horiek egia esan arrisko handia ekartzen dute, ez? Hori da. Aipatu behar dugu, zebada gago ganadutegi honek zauritu gehiago eragin izan dituela, eta horregatik, agian konparaketa horregatik ez, esaten dugula, entzierro garbia izan dela gaurkoa. Zuk etxean jarraitu duzu gaur. Bai, goizero etxean... Alarma jartzen duzu edo zein da protokoloa? Bai, normalan alarma jartzen dut, 7 herritan, eta 8 orden gutxi telebista horrean jarri, eta hortxe goten ez, ezagun asko ditut oraindik eta korrika egiten dutenak, eta pixkat behoieri etxetik laguntzen, zaila da, baina hori bultzada txiki hori ematen. Entzierroa hasi eta ez dakit zer da espero zenuena eta nola ikusi duzu? Espero dana ez gaur, baizik eta San Fermin guzti hauetan datozen idi hauekin da bizkortasuna, ez? Ja idiak aurretik jartzen dira, 4-5 idi dihoazte aurretik, baina ziztu bizian, telebistan ematen du ez dihoaztela velozidade horta, baina gaur egun 15-20 metro egitea korrika zezen aurrean da mirari bat, eta kano, orduan esaten dutena, abiadura horretan oso zaila da zezenen aurrean jartzea, ez? Eta gero jende preparatuago dator. Osea, jende dator
entzierroa itera korrika, ez? Leno, agian hau zen, zezenak menditik etorri eta plazara eramateko itura bat, parrandan zinean edo gabean zinean eta gero korrika iten zan, orain ja hori dana aldatu inda, ez? Ja, ematen du jendeak gero eta preparatuago dagoela, gero eta... Kirol kutsuagoa hartu du, agian? Bai, dudari gabe. Zut prestaketarik orduan ulertzen dut ez zenuela egiten. Bueno, egiten genuen pixkat, baina esain beste. Fizikoki, egon bartzara... Ondo egon barzera, edo, bueno, pixkatek, aiztarketa bat egiteko pres behintzat. Baina fiziko baino gehiago da burua, Burua oki dezu garbi argi dakazu zertara jartzen zeinen aurrean jartzen zeran, hor dakazu familia, lagunak, presioa handia izaten da, Eta horiek beti gogoan, ez? Bai, dudarik gabe. Momentuan ez, baina batez ere min hartu eta gero behietaz goratzen zera, ez? Bai. Eta momentuan, zezena ikusten duzunean, zer da burutik pasatzen zaizuna? Ez, egia zen, zuziriak jotzen duenean, min guztiak entzea izkizu. Baina danak, alde zueki bizkarreko mina, belauneko mina, zuziria jo, eta ez da adrenalina puntu horrek, azten dizu dana, eta dakazu argi zezenen aurrean inbarezula korrika, eta gero etortzen dizu adibidez, beste pentsamentu guztiak, ez? Baina hortan normalean minutu hori izaten da hori esplosiboa eta burua ez da gazu izartan. Aipatu dugu hemen Iruñean zuk ez duzula da parte hartzen entzierroan, baina bai beste batzuetan, zein izango duzu hurrengoa? Hurrengoa Debako Sarrokeak, abuztua 14an hasten diren festak, egia esan Gipuzkoan egiten den entzierro bakarra da, eta, bueno, ez dira zezenak, dira 4 urteko zezenak, baina ez hemen 5 urtekoak bezala. Eta, bueno, azkarrago izaten da, tramo ere txikiagoa, baina, bueno, oso polita izaten da. Adrenalina hori bizi behar da, ez? Eta behin bizi duzula, errepikatzeko grin hori, ez? Sortzen dizuna, gainera. Egia esan, hau, jendeak ez dakit, kanpotik ikusita zatezu, eta hauek, ze satisfazio emango izu horrek ez, egia esan izugarrizko satisfazio eman dizu. Osa, dakada, bueno, barruan dakazun droga puntu hori da, eta, bueno, gutxienez eskina baten hartetzea edo hori, urteroko ja kendu itaizu hori dana, ez? Bueno, San Ferminetan plan gehiago ere badituzu, ez? Irrintzi Peñako kamisetarekin ikusten zaitugu gainera. Zein da plana, gaurko? Gaurko plana, bueno, goizetik hasi gara gozari bat iten, ez? Asteburukarako indarrak pixkate bueltatzeko. Gaur kaio batzuk izan ditugu, zeak ja indar berrituta etorri gara. Eta orain, bueno, kaletan pixkat ibili eta gero zezenetara. Entzierroa gustatzen aiz, zezena gustatzen aizkit, eta gero, bueno, entzierroa eta plazako giroa, pixkat bizi. Eskerrik asko guretzako ere tartetxo bat hartzeagatik, egun ona, pasa dezazula. Guk aurrera segituko dugu, orain aholku interesgarri zenbait, eta ondoren Latzula Potra zuzenean, hemen, O plazan. O plazan gaude, San Fermintza saioa egiten, eta entzun duzu Latzula Potra. Julieta dugu gurekin, kaixo egunon. Egunon, eskerrik asko ona ekartzagatik. Zuzenean eskainiko diguzu abesti bat, eta zuzenean ari zara San Ferminetan, kalean zure musika eskaintzen. Zure disko berriko abestiak gainera, ze uztailean ateratzen uten. Eta Zarmoz kalean, zenolako erantzuna, jaso duzu, bi egun hauetan? Bueno, pues, dena bezala esperientzia grado bada, eta badago jendea esperientzia asko duela, eta lortzen dute leku oberenak, ordu oberenean, gainera eramaten dute behar den tresna guztiak, ez da bakarrik soinu ekipoa eramatea, gu eramaten duguna, ez? Eta principianteak, eta gero sortzen dira oso gauza bitxea, eta hori gehiena, bi egun egon gara, atzo adibidez, gurpilezko aulki batean zegoen emakume batek, bat hasi zen erekin dantza egiten, eta izan zen zoragarria. Zure unetxoa, zure momentikoa, ez? Bai, osa, getu zen nire bihotzan betirako. Eta gero, bizitza pasatzen da, eta ze bizitza, San Ferminetako bizitza, denetarik, ez? Bai, eta jendea sortzen zaio gauzak, zure gauzak, bai. Eta ze kaleetan izan zara, eta non izanen zara? Inorke Latzula Potra ikusi nahi badu San Ferminetan, nora joan bardu? Pues ez da ere, bizitzaren flora jarraitzen dugu.
batez ere kentzen digutelako. Toki ona, Eta zeintzu dira toki onak? Pues hombre, Carlos Hirugarren etorbidea da Broadway, o el paralelo. Hori da, eta ikusten duzu badago jendeak kriston nivelarekin. Eta gero, pues, hombre, gu saiatzen gara alde zarran ez egotea, auzokidei ez molestatzeko. Gero ikusten dugu jendea hor tope edo zein ordutan jotzen ez, eta esaten, bueno, pues dugu daukagu sensibilitate hori, ez? Orduan, bueno, pues Caballo Blanco, estafetazken partean, zezen platan ikusten, eta hori. Primera, bueno, Iruñeko karriketatik mugitzen bazarete, agian, La Txula Potra ikusiko duzue, eta gure herri Broadwaya, hau da, O Plaza, eta orain zu entzu nahi zaitugu hemen zuzenean, beraz, nahi duzunean, aurrera. Oso ondo, gelitzen zaidanaren hautzarekin. Ezke behar dut berotu eta ordu hauetan ura pizka bat, mesedez? Kaixo egunon, erreginak! Guapas! Guapos! Uso mi encanto, lucho por el pueblo en este coliseo, Rame tiene fe, hija de sed, corona de laurel, mente de mujer, picadura dura, agua miel, la seducción, negocio, imperios, divide ejércitos, vivo metido en jaleos, serpente así sin hueso, habla el deseo, dirige el cerebro, me enseñan los desechos, desenrollo, alfombras mágicas, descarada, queda libre la cháchara, bla bla bla, Cleopatra no se calla, colmillo inocula, palabra cura, Hakuna Matata, abracadabra. Como licor navega Nilo, el sentido fluye, muerde cocodrilo. Mi ideología bestia te atrapa ante sus dientes, ni duele ni suelta. Te tengo cogido y es que eres pez en red. Maestra del placer, revélate o déjate. Querer es poder, la muerte es más dulce cuando hiciste aquel segundo. Lo que me di es afuera de tu establo, que es poesía, otra es mierda lanzada contra gobiernos de la burguesía. Como un martillo percutor el rojo vivo, preparación intelectual por tus oídos. No cuentan gringos, Roma, machos ni jueces. Estoy aquí para obedecerles. Alejandría arde de sabiduría, mi ley la mía, la escriben el amor y la filosofía. No hago ego trip barato, tú también eres tu reina como yo la mía. Vengo a despertarla de su letargo, a decirle que la tierra es sueño, sudor, sudoku, su vida. Todo te pertenece, lo que tu alma saboree y alcance. Debes amarte porque eres lo que hasta aquí te trajo. Cada una de nosotras llevamos un mensaje. Letras puras, libertad y cultura. Leche de burra, la luna en el cielo aúlla. Serapis saluda, Cleopatra clausura. Mujer que usa el poder, no hay negocia ruptura. Reina Altezaba, Josefina, mis hijas, Missy Victoria, Madonna Minash, la mala María, Joyes, Rosalía y el resto de tías que me encuentro como la noche cada día. Cada día, cada día. Reinas obreras, servicio y lucha, macarras de noche, Cruz Roja con hucha, sin excepción, emperadoras, empoderadas, enloquecidas. Sofisticada refinería. Zaizkizue
Euskaldunon hiri buruzagiako bihotzetik, herri San Ferminen gunetik hain zuzen ere San Fermintza saioa entzuten ari zarete Euskal Herria irratian, eta ikusten ari zarete, Saloa telebistan jarraian gurekin, zinegotzi bat, Amaia Izko, EH Bilduko zinegotzia, hain zuzen ere, unon Amaia? Baita zuri ere. Bueno, gauza larri, samarra gertatu dira festetako hasiera honetan, baina saiatuko gara umore edo ironia puntu batekin hartzen, normalean entzierrotik iristen zaigu, zaurituen partea, seian tamalez lehen entzierroaren aurretik eukiko nuen lehendabiziko zauritu partea udaletxetik zuri dagokizunez, adarkadarik ez? Baina zer daukazu, ubelduren bat ikusi ditugu? Ubeldurak bai, ubeldurak baditugu. Eta, bueno, okerren pasazuna Maider Beloki izan zen. Atzo ospitalean izan zen, larrialdietan. Bai, larrialditara joan bar izan zuen. Biharamunean ezin zuelako lepoa mugitu, hiletik tiratu ziotelako, bultzatu zutelako beruntz, bueno, izan zen kuadro bat, egia esan. Ikusi zintugun, segituko dugu ironia pixka batekin, festetan bai gaude, adarraren puntan korrika egiten ez, baina porren puntan eusten balkoiari, bai, lehen lerroan, ez da, zu balkoian zeunden, argazkiren batean ikusi zaitu. Bai, balkoian nengoen ja ikurrina agertu zenean, eta ikurrina agertzearekin batera agertu ziren 11 esku toki guztietatik obsesioa zelako ez zabaltzea ikurrina hori. Pelikula osoa entzun nahiko genuke, izan ere, bueno, akaso entzuleren batek ez daki oso ongi zertaz ari garen kontatuko dugu, uztailaren 6an arazoak ikurrina zabaltzeko plaza, baina horretaz gain arazoak udaletxe barruan. Hor, ikusi ditugu bideoak, baina oso atzetik harturikoak ez da ongi ikusten, ikusi dugu argazkiren bat, hor ere ikusten dira, somatzen dira kolpeak, baina nola izan zen kontua, esan edot, txupinazoak estanda egiten du, zabaltze dituzte alderdi bakoitzak dituen balkoi horiek, ez da, pixkate alderdi bakoitzak edo badauka, bai, nola da? Zabaltzen dira pixkatxo bat lehenago, 2 minutu falta direnean txupinazorako, orduan irekitzen dira balkoiak, alderdi bakoitzak, alderdi batzuk kokatzen gara ezkerreko balkoian, da beste batzuk eskuineko balkoian. Da gu berehala ikusi genuen gure balkoia, hori guri tokatzen zitzaigun balkoian, agertzen zirela polizia municipalak, jarri zienak balkoian, eta Navarrasumako Carmen Alba eta Labairu zinegotziak. Ez gintuen harritu, pentsatu genuelako, nahita egindako estrategia bat zela, eta balkoia ireki zuten momentuan ikusi genuen 3 polizi municipal horiek eragozten zigutela guri ateratzea. Besterik gabe, ez? Ja, borrokatxoa egon zen, borrokatxoa zan ezut, bultzadak eta guri paso eragozteko. Guk esan genuen pasa behar genuela, gur ginela zinegotziok, eta guk egon behar genuela balkoian, eta pasa ginen. Eta balkoian ja kokatuta geundenean itxoiten txupinazoa, ikurrina bat agertu zen balkoian, eta esan dudan moduan ikurrina hori zabaltzen joan zenean, 11... Ze tamainatakoa zen? Txikitxoa. Osea, bazen, kaletik ikusten dio, balkoietan ikusten dien horietako bat. Eta, zabaldu ere zen lortu zabaltzea, agertu ziren esku asko eta esku horiek ikurrinari heltzen zioten eta guri heltzen ziguten, nahita. Zapitik, hileetatik, denetarik izan zen hor? Bai, zapitik, hileetatik, bideotan ikusten da oso argi nola oiukatzen dugun, da kejatzen garen, mina ematen digutela, tiraka dabiltzala, berdin zitzaien ze heldu, baino heldu nahi gintuzen eta barruran. Eta kolpeak ere izan ziren, orain gogora etortzen ari zait, argazki bat, non ikusten den, nola ematen dioten, ukabilkada bat saietxetan, Itziar Gomezi, udaltzain batek ematen dio, uniformez jantzitakoa, eta argi eta garbi ikusten da, ze gainera, izan daiteke ez, akaso tirakari da, ez ikusten da, nola daukan ukabila, zaino, esan sartuta alkandoran ikusten da oso argi kolpea dela. Nik ezin izan nuen ikusi ninengoen balkoian, eta orduan barrurantz gertatzen ari zena ez nuen ikusten, baino oso posiblea da, ze ura izan zen eraso bat, hori da gertatu zen, eta gainera oso kontziente, ze gu esaten ari ginen mina ematen zigutela, eta gelditzeko, eta bereiek oso argi zeukaten. Balorazio politikoa ere egin beharko dugu. Udaltzainak, uniformez jantzita, herritarren ordezkariak, hautetxiak, zinegotziak jotzen. Bai.
Hori oso larria da, eta horregatik hasieratik esan genuen baloratuko genuela salaketa bat jartzea, hor gertatu zenarengatik, gero ikusita ondorio larri xamarrak izan dituela batez ere Maider Belokirengan, erabaki dugu baietz salaketa bat jartzea, oso ongi azpimarratu nahi dugulako hori ezin dela gertatu, hori oso larria dela eta ezin dela gertatu, eta ezin gaituztela horrela tratatu, eta ezin dituztela olako erabakiak hartuz, erabakia izan zen, gertatzen dela, hauek atera behar dira balkoi horretatik eta ezin da ikurrinarik egon. Horretara joan nahi nuen abokatua zara, legelaria, ze oinarri daukate legetan, zuek horrela tratatzeko balkoian, edo 150 ikurrin, hau da, 150 bandera legezko eta tamaia txikikoak atxikitzeko merkader eskarrikan ze oinarri dago hortzen arabera jokatze dute? Ez dago inungo oinarri legalik, ikurrina ikurra legal bat da, bereiek esaten dute ez dela komunitate edo foru erkidego ontakoa, eta baino horrek ez du suposatzen ez ilegala denik, ez da gutxiago ere delitu bat denik. Orduan, balkoian ateratzen baldin bada ikurrina bat, bereiek, hori izan daiteke edozein kasutan, izatekotan, izan daiteke zigor administratibo bat, edo lege uste administratibo bat, eta orduan, izan beharko ligukete kentzeko, eta ez badugu kendu nahi, izun bat jarri, hori da, ez? Bereiek esaten dute simboloen legean oinarritzen dela hori, simboloen legeak, nik zalantza daukat, hortarako ere margena ematen dute duenik. Adok egindakoa izanagatik ere, nik esanen nuke, aurautzen duela, zer jartzen duzu, masta ofizialean. Baina gero, ateratzen alduzun ala ez, osasunaren bandera, adibidez. Bai, ez dago, nik esaten dut, hortarako margenik ez dago, baina hortan oinarrituta, lege hauste administratibo bada, izun bada, kitxo, ez du inondik inora ere margenik ematen, banderak, ikurrinak lapurtzeko, ez da gutxiagorik ere olako bortizkeria eta olako indarkeria erabiltzeko, ekiritzeko zabaltzea ikurrina bat, eta are gutxiago zinegotzion kontra, ez garela inor baino gehiago, baino legeak dio autoridadea garela, ezta? Eta herritarren ordezkariak, herritarrek hautaturiko ordezkariak. Bai, horregatik gaude horreta ez beste... Eta zer bazterketara bueltatu nahi dute, bazterketa hortarako indarkeria erabili behar bada, erabiliko dute, ez dute zalantzarik, eta berriz ere, nolabait, iluntasunera eraman nahi dute hiri honen komunitate oso bat, euskaltzale edo euskaldun sentitzen dena. Seiko gertakari larriez ari gara, Biarramunean, etako egun handia, San Fermin eguna, prozesioa, eta Kuria karrikan zer? Lehenik eta behin, prozesioan parte hartu zenuen. Prozesioan parte hartu nuen, bai. Eta hortik aurrera, Kuria karrikako tarte horretan zer? Bai, izan zen. Urte hauetan egindako lanari, egindako gestioari eta nolabait ere esateko adierazitako jarrerari, ez? Eta aldiz kritika zorrotz eta ozen bat egin zitzaion kontrako estilo horri, ez? Berriz ere inposatu nahi dena hiri honetan. Hori da gertatu zena. Sare sozialetan baten batek esan du Alimaleko gorrotoa eta indarkeria izan zela tarte horretan alkatearen kontra, Enrique Maia jaunaren kontra Angel Ansak. Konparaziora hori txiokatu zuen, zuk zer diozu? Hori ezen gertatu, nik esaten dizut. Ez da nolabait esateko espresio erosoa. Hori horrela da.
bueno, bai, bitxia da, oso ikusgarria, baino ez da indarkeri espresio bat, eta hor ez zen gorrotorik egon. Hor dago, kritika politika sendo bat jendeak egiten duena, eta hori da ikusi genuena Kurian. Bueno, ari gara oso gauza serioez eta Sanferminak izan badira, honen guztiaren gainetik edo azpitik, edo ez dakit nondik, baina Sanferminak ere izan badira, zure lehendabiziko Sanferminak zinegotzi moduan. Horixe. Nola daramazu kontua? Bueno, pues urduri egon naiz, urduri 6an, gero gertatutako guztiarekin, ez dakit, tristutasun puntu bat, gero gainditzea lortu nuena, eta prozesioan egia zan, ez nekien nola sentituko nintzen, baina sentitu nintzen oso, ez dakit, oso harro eta oso unkituta ere zenbait momentutan, jendearekin, eta hori jendeak nola espresatzen zion aurreko legealdian egondako, udalean egondako alkateari eta zinegotziei eskertza, eta oso polita esan zen. Prozesioan parte hartzea erabaki zenuen, biztantenez, zergatik? Uste dudalako momentu garrantzitsu bat dela ere gure Iruña hontan. Ni ez naiz bat ere erlijiosoa, nire familian ere, baina betidanik igo gara prozesiora, betidanik gustatu zaizkiti irudi hoiek, ni ez nator bat duen zera irudi erlijiosoarekin, baina hor dago, ulertzen dut, jende batentzako izan daitekela ere importantea, baina, bueno, bada, hiri honen espresio bat, espresio kultural ere bada, eta horregatik parte hartu nuen. Eta gero, hausnartuta parte hartzea eta bizi izandakoa pozik atera nintzen ikusi nuelako jendeak ere, EH Bildu bezalako espresioak hor ere ikusi nahi dituela, hor bere isla izan nahi duela eta pozik hartzen duela parte hartze hori. Ederki, EH Bilduko zinegotzi Amaia Izko estimatua dago, zure bisita, ongi pasa. Berdin. Plazan jarraitzen dugu zuzenean ari gara, hemen Sanfermintza saioa egiten. Plazan zergaitik, herri Sanferminak hemen duelako guneetako bat bestea, Errekoletak plazan. Eta Juan Cruzek lehen aipatu du, hemen ari zirela hor batzuk jolasean, aurrentzako jolasak izan dituztelako orain arte plazan, baina orain horiek kendu eta berehala hainbat mai jarri dituzte, aulkiak ere bai. Egun bat pertsonentzako bazkaria izanen da gaur hemen, ikasle bazkaria, eta honetaz, eta herri Sanferminetan antolatu duten hitz egiteko, gurean Xabi Gartzia, kaixo egunon. Kaixo egunon. Zer moduz, dena prest, kontrolpean? Bai, 6an behin hasi ginela, ez dakitea kontrolpean edo deskontrolpean, baina behin abiatuta ari gara, egunero jende pasa ikaragarri izaten ari da hemen, bereziki 6a izan zen izugarria, eta bueno, orain izan duzu moduan, egun bat lagun egongo dira bazkaltzen, eta dena martxan dagoela ematen du. Bai, martxan dago, noski dudarik gabe. Aipatu duzu 6an lan egitea egokitu zitzaizun zuri hemen, plazan, okerez banaiz? Bai, plazan eta Errekoletas plazan, bi plazetan zen, esan moduan, izugarri izan zen 6a, aurten 6a izateaz gain larun bata zen, eta jendetza leku guztietan ezin mundu guztia nahi bezala atenditu, baina uste dut jendea oso giro alaian egon zela hemen. Orain artekoaz balorazio bat eskatzea, agian goizegi da, 2 egun baino ez direlako pasa, baina zuk pertsonalki nola baloratzen duzu orain artekoa? Oso ongi uste dut, primeran joan direla 2 egun hauek, gaurkoa guraldiak errespetatzen gaituen, baina, bueno, aurrera begira baitugu beste 7 egun ere oraindik gozatzeko, eta giro berean joatea espero dugu. Hori da, guk ere espero duguna, esan duzu, gaur euria iragarri dute, badirudi gainera badatorrela, haizearen abari da hemen, baino dena den guk baditugu parrandazale ausartak, eta ona, bazkalduko dutenak adibidez, horiek izango dira, ez, ausart horietako batzuk, izan ere zuek antolatu dituzue, bai bazkariak, afariak ere ematen dituzue, aurrentzako jolasak lehen aipatu dugu, denetarik pixka bat, ez? Bai, hori da gure asmoa, ez? Plaza hauetan mundu guztiarentzako, publiko guztiarendako egitaro antolatzea, iruindarrontzako egitarau
euskalduna, feminista, parte hartzailea, herrikoia, anitza, olako egitaragoa antolatzen saiatzen gara, batzutan hobeto okerrago asmatzen dugu, baina uste dut asmatu dugula prestatutako egitaragoarekin, eta hori zera gure helburua, ez? Iruindarrek aukera izatea bestelako San Fermin batzuk bizitzeko instituzioetatik haratago, ez? Edo orain arte eta horreko igual gobernuarekin izan dugu aukera elkarlana abiatzeko, orain gobernu aldaketarekin zaila izango da, eta erakutsi nahi dugu herritarrok ere gure jaietako protagonista nagusiak izan nahi dugula, ez soilik gozamenean, baizik eta prestaketatik hasita, ez? Eta horregatik egitarau xume eta oparo hau. Aipatu duzu gobernu aldaketa udalean, Iruñeko udalean, ez dakit aldaketa hori gauzatu zenean, hau hemen egin ahalko zen zalantza hori ote zenuten, kezka, nola bizi izan zenuten momentu hori? Zalantza, kezka, eta azken egunen arte ez genekien benetan, hemen egon ginen, gainera, Maiaren adierazpenak entzun genituen, Maiak argi eta garbi esan zuen, ez gintuela maite, ez gintuela Errekoletas plazan nahi, horreko udal gobernuarekin elkarlanean dena adostuta eta landuta geneukanez, ezin izan gaitu hemendik bota, esaten duenagatik hemendik botako gaitu, baina plaza hauek tresna moduan ulertu behar dira, ez dira gure helburua, guk erakutsi nahi duguna da, festen prestaketan parte hartu nahi dugula herritarrok, eragileok, eta horretara ohitu beharko da instituzioa, eta edozein gobernatzen duela ere, gurekin kontatu beharko du, gurekin diot, herritarrokin, eragileokin, gu gabe ez dagolako festarik. Izan ere, herri San Ferminen atzean pertsona asko daude, eta aipatu behar dugu auzolanean antolatutako jaiak direla zuek egiten dituzuenak, ez dakit zenbat pertsona daude kolaboratzen? Konta ezin litzateke hori, eta asko astuko nituzke eragileak aipatzen hasita edo pertsonak, ez? Baina gu jada iraila urrian hasi ginen biltzen, hainbat lagun, hortik lantalde ezberdinak osatu genituen, bai egitarau antolatzeko, bai ikusten ditugun azpiegitura hauei forma emateko, bai komunikazio aldetik egiten duguna komunikatzeko, lantalde ekonomikoa ere beharrezkoa dugu, udalarekin, instituzioekin aritzen den lantaldea, lantalde ezberdinak ditugu, lantalde ezberdinen horietan urte osoan zehar, 10 laguna aritu dira lanean, eta gerora San Ferminetan 700 lagun ariko dira txandak egiten, eta horiei esker ateratzen dugu hau aurrera, eta horrek erakusten du iruindarrok parranda egiteaz gain lan ere egin nahi dugula gure jaiak aurrera atera izateko. Zalantzarik gabe, uztailaren 6 lehenengo eguna ikaragarria izan zen, jende asko beroa ere bai, eta edateko gogoa, noski, horri aurre egiteko nolabait. Eta zuek gainera txupinazoa ere antolatu zenuten. Ordubite erdietan txupinazoa izan zen Errekoletak plazan, eta Marabillas gaztetxeko kideek jarti zuten herri txupinazo hori, zergaitik Marabillas? Bai, urtero saiatzen gara, urte osoan zehar zerbaitengatik bereiztu den eragile, pertsona, normalen kolektiboa izaten da. Eta aurten, Marabillas gaztetxeak Iruñean hoi hartzun handi izan du, desalojatuak izan ziren, eta sekulako lana egin dutela uste dugu, bereziki Iruñari begira bai, baina bereziki Aldezarrari begira eta auzoari begira, ez? Eta, bertako bizilagunek Marabillas gaztetzea maite zuten, eta uste genuen hori merezi zutela, eta horregatik gaztetxeko kideek bota zuten aurten txupinazo herrikoia. Orduan abiatu ziren herri San Ferminak, aipatuko dugu zer den gaur duguna, ez? Dena aipatzea zaila litzateke, gauza asko antolatu dituzuelako, baina gaur aipatu dugu ikasle bazkaria dugula hemen O plazan, eta arratsaldean arrats antitaurinoa antolatu duzue. Bai, egunero daude olako ekimenak, arrats antitaurinoak deitu ditugu, pizka bat, ez da die izan jai guztia zezenaren bueltan, ez? Eta badagolako hainbat eta hainbat lagun zezenketen kontra zuzenean daudenak, ez dute ulertzen normal, ez? Eta guk ere hala ulertzen dugu nola animalien aurkako tortura horiek burutzen diren arratsaldero Iruñan, eta horregatik, beste alternatiba batzuk eskaini ditugu, eta gaur gurekin Utsuntxo aparta taldekoak izango dira arrats antitaurino horiek
amenizatzen edo. Ondoren, 10etan kasu taldeariko da hemen zuzenean, oholtza honetan, eta Errekoletak plazan musika gehiago, zer izanen dugu gaur? Bai, arratsaldean lehenengo eta behin Iruindarrok elektrotxangarekin kale jiran aterako gara Alde Zaharrean barna, eta gero gauean kontzertuak izango ditugu, Sustrai Berriak eta Kates taldeekin, eta horri amaiera emateko Mikel Aierra etorriko da, DJ-a da bera, eta beraekin teknogaua izango dugu. Azkeneko 2 urtetan 6an izan da teknogaua, eta aurten uste genuen 6an ezin genuela teknoa soilik eskaini, eta gaurko egunera pasa dugu. Gaur izanen da hori, beraz musika, eta baita eskaintza gastronomikoa, nola ez, hemen O-plazan, etxoko ekologikoa duzu, jantoki ekologikoa ere bai. Ez dakitzuk, Xabi, baduzu zerbait bereziki gordea agendan, galduko ez duzun hitzordurik, herri San Ferminen barruan? Nik bai, nahiz eta hemen egitarau aurrean dugun, eta egitarau bat antolatu dugun, ni beti esaten dut batetik, uste dudala San Ferminetan ez dela egitarau berezirik behar. Azkenean da kalera ateratzea eta kaleak eramaten zaituela, baina bai, biziki gustatzen zait Rai Fernandez kubatarra, usteen 10ean gauean izango dena, bai hemen eta bai bere herrian ikusi izan dudalako, eta aukera izango dut bera agurtzeko, ezaguna dudalako, eta bai agendan apuntatu dudala, Rai Fernandez ikustera etortzea usteen 10ean gauean. Xabi Garzia, eskerrik asko gurekin izateagatik, oholtzara igotzeagatik, eta orain indikatibo bat eta aurrera jarraituko dugu. Ongi pasa. Aipatu dituzu kontua, baina xehekiago aipatuko ditugu Arestian Amaia Aizko zinegotziarekin, txupinazoaren inguruan mintzatu gara. Urtetan saldu ziguten, 2 zinegotzi frankistaren asmakizuna zela, Jokintxo Iluindain eta Jose Maria Pérez Salazar. Hori da, 2 horien asmakizuna zela. Alta, gezurra zen. Aurretik, txupinazoa botatzeko baimena eskatua zuen Errepublika garaian, Errepublika zale batek. Hori da, Juanito Etxepare kontua da, hau Jokintxo Iluinden eta Jose Mari Pérez Salazar zinegotzia ziren, baina ere falangistak, falangistas de primera hora. Eta kazetariak hori izan behar nun, eta gure ogibiderako, ez dakit. Ez gara bat ere korporatibistak, ni bintzaten naiz bat ere, beraz ez dut bat ere arazorik hori nabarmentzeko. Hori aipatu behar da nola bait. Bai, Errepublika garaira arte edo zaila zen jakitea San Ferminak zehatz-mehatz noiz azten ziren, ez? Badakizue bezperak, uztailaren 6a, meza baita ere arratsaldeko meza, reau askoz berriagoa da, orduan, ez zegoen oso finkatuta, baina San Ferminetako hasiera noiz da. Udala hasi zen antolatzen, zuziri batzuen botatzea Gaztelu plazan, eta horietako batean, 1930 urtean, bertatik zebilen norbaiti, Juanito Etxepare Aramendiari, bururatu zitzaion, ongi zegoela igual, bera pertsonalki olako zuziri bat botatzen, Piroteknia Orokietaren enpresa buruari galdetu zion, baimena ematen diazu nik zuziri bat botatzea lehena, ilusia egiten zait. Juanito Etxepare hori bazen, gaur... Zen, gugandik oso bertu estankoa, ez da, kale nagusian, karrika nagusian. Bai, Saturnino kalea eta kale nagusien artean dagoen estankoaren jabea zen, Errepublika zalea, Alcalá Zamoraren lagun urkoa, batez ere. Eta Errepublikaren bandera zabaldu zuen, gero larrutik ordainduko zuen hori, ez da? Bere estankoan, bai. Orduan oso ezaguna zen Iruñan, nahiko, Iruin seme celebre bat, omen zen, solteroa, seme alabari gabe, badira... Garaiaietako Iruin seme berezi hori. Naiz eta burlatakoa izan, beste batzuetan, gogoratu didate burlatakoa zela, eta ez Iruin semea. Estankoa kale nagusian, karrika nagusian zuen, baina berez jaiotzez burlatarra zen. Koko herrikoa. Hori da. Eta eman zituen 5-6 urte lehendabiziko zuziria botatzen, gero eta jende gehiago biltzen zen Gaztelu plazan, baina lurrean, kioskotik bota, baizik eta... Galtzadarrien gainetik. Hori da. Eta garai hartako argazki batzuetan, bere alboan agertzen dira garai hartako, eskuindar nahiko famatuak, batez ere Garcilaso Diario de Navarrako zuzendari hoia, bere ondoan,
Baina ze gertatu zen, Gerra Zibil hasi eta gutxira, badakizue, San Ferminen ondoen, justu, eta Juanito desagertu egin zen eta fusilatu omen zuten, eta omen esaten dugu, ez dugulako zehatz-mehatz ze gertatu zitzaion, bere gorpua ez delako inoin eta inoiz ageri. Ziur dakigun bakarra desagerrarazi zutela, ez desagertu zela bera. Bai, desagerrarazi zuten, eta sorte txarra izan du Juanito Gaixoak, batez ere bere alderdia desagertu egin zen, bazen alderdi republikar bat gero transizio ondoren berriro sortu edo birsortu etzena, ez zeuken familiarik, orduan inorketzuen bere memoria aldarrikatu. Orduan galdu egin zen eta galdu etzena zen txupinazo botatzeko ambizioa. Nolabait esatearren. Baina hor arestian aipatu ditugun bi zinegotzi, kazetari, falangistek egin zutena izan zen, nolabait ere txupinazoa ebatxi herritarrei eta eraman erakundera, kendu horizontaltasunetik eta vertikaltasunera udaletxeko balkoira eraman. Hori da, 1941 urtean hasi ziren berriro txupinazoa botatzen, udaletxetik hain justu balkoi batetik eta goitik bera, eta gainera politikariak politikariek daukaten privilegio bezala, ez? Eta gero ja urteen poderioz bihurtu zen baita ere Barzinaren aroan batez ere, ongi portatu, ala gaizki portatu direnen artean. Azterketa tresna, ez da? Hori da, goxoki ala zigorra, ez? Orduan, bai. Bai, edo makila eta zen esamoldea baliatuta edo parafraseatuta edo modu merkean ekarrita euskarara. Aipatu ditugu arropa jantzi txuriak, halaber, eta ohitura horren sortzaileak Beleta Peñako kideak izan omen ziren. Bai, la Beleta Peña zegoen Jarauta kalean hemendik oso gertu, gaur Lasaeta dauka izena, lokal berdina da. Garai hartan baziren iturginak, margolariak, igeltxeroak, batez ere langileak lokal horretan biltzen zirenak, eta 1930 urtean behintzat da nik lortu dudan argazkirik zaharrena, ja denak agertzen dira zuriz jantzita, gerriko eta zapi gorriarekin. Zergatik hasi ziren horrela jantzten, batez ere langileak zirelako eta ura zen margolariak ziren, margolariak, iturginak ere, eta lan egiteko erabiltzen zuten janzkera. Badago beste pista bat, eta klaro, lixiban sartuta arropa xuria nahiko erraz, deno dakigu zelolako zailtasunak dauden noizean behin zikinkeri batzuk. Batez ere galtza petralak, ez da? Hori da. Baina batez ere, modu praktikoan edo hasi ziren zuriz jantzen. Gauza bera, Juanitorekin gertatu zen bezala, Gerra Zibil hasi eta gutxira, behintzat, La Beleta Peñako 3 kide fusilatu zituzten, eta hori bai frogatuta dago, batez ere anarkistak, sozialistak, komunistak eta abertzale batzuk ere baziren, ez ziren fusilatuak edo ez zuten fusilatu La Beleta Peñakoak izateagatik, baizik eta ezkertiarrak izateagatik, ez? Orduan baita ere bere memoriare, euren memoriare galdu zuen. Bai, hor, gerora zuritasun hori baliatu nahi izan zuten, berriro bazterketa tresna bezala, izan ere azken legealdian ez, baina aurreko legealdietan, besteak beste Bartzina Anderea alkate izan zelarik, eta Vargas Llosa jauna gonbidatu zutelarik, eta horri izan zen alegin bat, ezta? Zuritusan hori bihurtzeko Beautiful Peopleen ikur. Bai, eta ez bakarrik politika arloan, Iruñeko gizartean ere areagotu egin zen zuri nuklear horretaz jantzita joateko ia derrigorrezko gauza bezala, adibidez... Alkandora eta Praka karearen pareko, paso dobleak. Hori da. Orduan... La camisa del pantalón como la cal, alegia. Orduan, ez dakit mugimendu reflejo bezala, edo, nahiko gainera, nahiko ulergarria,
gazte asko hasi ziren, naiz eta iruindarrak izan, edo beltzez jantzita, edo nik esaten dudan bezala, Gipuzkoako zapi kuadrodun horrekin... nekazari edo arrantzale zapiarekin. Hori da. Nik ez dakit galtzea rotez egon zuriz bateko ohitura. Ez nuke esanen. Baina momentu batetik aurrera gero eta jende gutxiago ibiltzen zen zuriz jantzita San Ferminetan batez ere gazteen artean. 2015 urtean, Txupin Etxepare elkartearen eskutik lortu zen, labeleta kide oiaren biloba batek txupinazo botatzea, eta horrekin, oihartzun handia lortu genuen arropa zuria berrior berreskuratzeko eta aldarrikatzeko langileen arropa bezala ere, ez? Edo, Beautiful People borroka hori behin irabazita, esan dezakegu zuriz batea San Ferminetan baita ere Gerra Zibilian errepresaliatuaren aldeko omenaldia ere izan daitekela, ez? Ederki, plazerra izan da zurekin solasean aritzea, Iban Jimenez jauna, zuriz jantzita etorri zaigu Goitibera, eta nabarmenduko dugu zerbait. Ze musika duzu gogokozuk? Oraingo musika, ni oso musika gazteina eta horrela. Mikrofono hartzeko modua izan da, ezakit Julio Iglesiasena, Pantojarena, hartu duzu kablea, eman diozu buelta bat, eta oso folklorikarena da hori, esan dute, ez? Oso patogianoa, rapaelianoa. Ez, horrela hartu zuen Ebaristok bere garaian. Baizera. Bai. Aizu, behira, unetxoetako bat San Fermin hauetan, Ebaristoren imitatzaileak urtero datoz San Ferminetan, eta jotze dute, zazpian, hor kaldereria, merkaderesetik gertu, hor Mañuetak harrikaren iskin horretan, eta kontzertutxoa egiten dute, eta unetxo bada, zenbat jende pasatzen den hortik, eta zenbat jendek, eta gutxien espero duzunak ere, dakizkin Lapoiaren letrak. Bai, gureak, baina gureagoak ere. Bai, hori da. Iban Jimenez, estimatu dago. Zuei. Ongi segi, irrintzi dorritik jarraian indikatiboa.